Maiatzaren 27tik 29ra arte ikerketak hitzordua du Baionan Udako Euskal Unibertsitateak antolatutako ikergazte dela eta gaur beste proiektu bat ezagutuko dugu, Miren Aldasororena. Saguzarren izurriekiko, izena luzea da, berak kontatuko digu. Arratsaldeon, Miren. Kaixo, arratsaldeon. Zer modu zaude? Ongi, pixka turduri, baina ongi. Bai, azkenin, ostiralean gaude eta astelehenean hasiko da. Bai, zure lehendabiziko aldia ikergazten? Ikergazten bai, lehenengo aldia da ikergaztera nola, baina kongresuren batean egon izan naiz aurrekoan. Eta lan berberarekin edo? Antzeko gaiarekin, baina lan pixka bat ezberdinekin. Bai, oraingoan masterra mailerako lana aurkeztuko dut, eta beste kongresu batzuetan egon naiz gradu mailerako lana aurkezten, eta lan honekin berarekin, baina beste atal batekin ere. Bai, esan bezala, Saguzarren ingurukoa da, baina azaldu iguzuzuk hobeki. Bai, guk egin dugun ikerketa honetan, hartzen dira ardatz Euskal Herrian ditugun 3 ferra saguzar, direla Saguzarren famili bat. Askotan Saguzarren inguruan hitz egiten dugunean uste dugu espezie bakarra dela, baina 1000tik gora espezie ditugu eta Euskal Herrian 25 bat. Orduan, justo Euskal Herrian ferra saguzar 3 espezie dauzkagu, eta nahiz eta antzekoak izan, badituzte beraien ezberdintasunak eta ikerketa honetan beraien dieta aztertzen da. Eta nola gainez hartzen den, eta hori gutxi gora bera. Mahasti sistema batetan? Hori ez da nire, justo da beste lan bat. Bale. Nirea da, ikertalde berdineko 3 goaz, Saguzarren inguruan hitz egiteko, eta nirea da, hori ferra saguzarren dietaren gainezarpena. Izurreien aldea beste ikertzaile batek egingo du, baina hori nirea zentratzen da beste atal baten. Eta zuk biologia ikasi zenuen, orain masterrean zaudela aipatu duzu? Masterreko lana aurkezten dut, masterra biodibertsitateko masterra egin nuen ikasi ere EHUn egin nuen, Leioan, eta masterra bertan egin nuen. Eta amaitu nuen irailean, eta oraintxe bertan hori amaitu zen eta lanean ari naiz beste arlo baten. Eta esan duzu hau dela zure masterraren azkenengo, masterra bukatzeko proiektua. Nola izaten ari da prestaketa? Gainera orain ikasturte amaieran gaude, ez dakit dagoeneko amaitu duzun, edo bi gauzak batera? Hori egin nuen masterra amaituta dago, baina azkenean pixka bat luzatzen joan gara lan hau, pixka sakontzen ere, artikulo bat ere bidean daukagu. Eta hartaz, lanarekin bateratzeko hortxe gabiltza, eta orain azken txanpan hori aurkezpena prestatzen eta horrela, baina bagoaz aurrera. Zer nolako ikerketa izan da, zer aurkitu duzu? Gu ikerketa honetan dieta aztertzeko oinarritzen gara gorotzetan aurkitzen den DNA-an. Eta hartaz, badago lana, gorotzoiek lortzeko, eta baita ere laborategiko lana DNA hortatik ezagutzeko ea ze jaten duten. Gure espezie hauek intsektu jaleak dira, baina ikusi dugu ezberdintasunak dituztela eta espezializazio nahiko maila handia dauzkatela 3 espezie hauen artean. Batzuk, tamaina ezberdinekoa dira, dituzte ezaugarri ezberdinak eta horren arabera espezializatu dira intsektu batzutan eta bestetan. Zergatik aukeratu zenuen gai hau? Hau atzetik baditu urte batzuk, azkenean nik biologia ikasi nuen eta nahiko argi neukan animalien inguruko zerbait nahi nuela. Eta, Leioan zeuden ikertaldeetatik, hau zen, Saguzarren inguruan lan egiten duen ikertalde hau nahiko potentea zen eta interesgarria iruditzen zitzaidan. Pixka bat ekologiarekin ere uztartzen delako ere. Eta, ekologia esan nahi dut, zergatiak ez, azkenean zergatik jokatzen duten animalio batzuek jokatzen duten moduan, eta, beti ez galderei erantzuna bilatzen. Eta hartaz, iruditzen zitzaidan interesgarria zela,
uda batzutan egon naiz beraiekin laginketetan lanean, eta azkenean gradu amaierako lana ere beraiekin egitea proposatu zidaten, eta horren arira masterreko lana ere beraiekin, eta azkenean nahiko zera luzea izan da, baina gustora egon naiz taldea ere giro polita daukagu gure artean, eta horrek ere beti laguntzen du. Bai, pluralean hitz egiten duzu talde bat zarete. Hori da. Badira, bi irakasle, eta gero oraintxe bertan daude bi pertsona doktoretza egiten, eta beste bi pertsona, bat langile moduan, eta beste bat ere nirekin ikasi zuena, orduan hortxe gabiltza gazte batzuk eta irakasleak eta guztion artean ondo moldatzen gara. Esan duzu Euskal Herriko saguzarrak direla, gorotzak aztertu dituzue, nola egiten da hori, nondik mugitzen zarete edo? Kasu honetan saguzarrak harrapatzen dira gauez, gautarrak direnez, beraien kolonien inguruan jartzen dira sare batzuk, txorien laginketetarako erabiltzen diren antzekoak. Eta, sareetan erortzen dira, animaliak babestuta daude, orduan kontuz ibili behar da beraiekin. Eta saguzarrak egiten direna da, galtzerditxo batean sartu, ordu erdiz edo horrela, gorotzak uzten dituzten arte, eta gorotzak gorditzen dira laborategian aztertzeko eta animalia askatzen. Piskat, kuriosa. Zer suposatzen du zuretzat lan honek? Ikasketa prozesu bat, azkenean bai landako lana nola egiten den, eta laborategian ere ordu asko sartu behar izan ditugu. Eta, aurrera begira ere, gustatuko ditzaidak hildo honetatik jarraitzea, baina ez dakit posible izango den edo ez, ikusiko da. Ikerketak, bai. Eta, ikerketa, ala ere irekia zaude edo... Beti gustatu izan zait ikerketaren mundu hau. Eta, baina nahiko zaila da lekua aurkitzea. Eta geroz eta, azken urtetan pixkat zailagoa oraindik. Beti azkenean gehien bat finantziazio arazoengatik. Baina, lortuko bagenu zerbait, hortik jarraitzea, polita izango litzateke. Eta horretarako kongresuek garrantzi handia dute, eta esan duzu hau ez dela izango zure lehendabizikoa. Hori da, esan dudan bezala, gradu amaierako lana talde honetan bertan egin nuen, eta uste dut izan zela 2017ko udan EHUk eta Udako Unibertsitateak eta Nafarroako Unibertsitateak antolatu zuten saguzarren Europako Kongresua Donostin. Eta aukera izan nuen bai parte hartzeko eta ikusteko ere kongresuaren atzean dagoen guztia, antolak eta hori lan asko daukala atzean. Eta alde batetik hori, eta aurten azaroan, uste dut izan zela, naturzientzien topaketa Gasteizen, ere Euskal Herri mailan, eta horre izan nuen aukera poster moduan posterra aurkezteko. Zenolako esperientziak izan ziren? Oso aberasgarriak egia esan. Azkenean jende asko ezagutzen duzu, mundu hortan dabilena, kontaktuak ere egiten dira, eta giro polita. Eta ikusteko ze ikerketa dauden momentuan, nondik nora doazen bideak, zein aukera dagoen, eta ikasteko ere oso baliagarria. Bai, ezagupenen eta lan egiteko eren elkartrukaketa, ez? Bai. Eta esan duzu poster moduan aurkeztu zenuz? Hori da, aurreko bi kongresuetan poster moduan aurkeztu izan dut, eta honakoan da lehenengo aldia ahozko aurkezpena egiten duena. Orduan, zer moduz ateratzen den. Hasteko, lehendabiziko hietara bueltatuz, nolakoa da posterrak eraikitzea, lan guzti hori laburbiltzea? Azkenean da, hori ez duk esan duzuna, dena azkenean lan luze bat asko laburtzea eta gainera posterrak bisualak izan behar dute momentu batean arreta ditzeko eta informazio ahalik eta gehiena momentuan jasotzeko, ez? Eta beti jokatu behar da pixka bat horrekin, irudiekin,
eta informazioa hori kondentsaten pixka bat, eta Erronka. hori bai. Bai. Eta kasu honetan, ahozko aurkezpena. Bai. Ahozko aurkezpenekin izan dudan kontaktua gehiena izan da, hori, gradu amaierako lana eta masterreko lanak defenditzeko orduan. Nahiko formatu antzekoa da, 10-12 minutuko aurkezpenak izan behar dute, eta gero galderen tartea, espero ezagun ondo ateratzea ikusiko da. Beno, orduan, behintzat pixka bat landuta ez, bai. Eta esan bezala, astelenean bertan, nola bizitzen ari dituzu azkenengo egun hauek? Orain ja aurkezpenari kaina pixka sartzen, eta hori, behintzat astelenean da, eta hori goizean kenduta gero ja lasaitasunez. Baina, orain hori, pixkat lantzen hori, aurkezpena eta azkeneko pintzelak. Hurrengo egunetan hitzaldiak, tailerrak ez da bukatzen edo ez da mugatzen bakarrik aurkezpen horietara. Nola biziko dituz egun horiek? Ere, ikasketa moduan, tailer ezberdinak daude, guri ikertzaile moduan edo tresnak lortzeko. Eta, ze erakusten diguten eta ikasteko prest ere. Eta, jendea ezagutzeko Euskal Herri mailan ere, ondo dago. Ezagutzen zenuen Ikergazte Kongresua? Entzuna neukan, azkenean, departamentuko orain doktoretza egiten ari den neska bat aurreko kongresuan egon zen, eta ere irakasleek komentatu izan digute. Orduan, ezaguna nuen, baina, Kasu honetan, kongresu generalista da, alor asko elkartzen dira hor. Azkenean da Euskal Herri mailako ikerketa guztiak batzen dituena. Orduan, alde hortatik ere bada beste erronka bat, ez? Aurkezpena nahiko divulgatiboa izan behar duelako eta ezin zarelako hain zehaztasun handietan sartu eta ahalik eta jende gehienek ulertu dezaten. Orduan, hortxe ere badago erronka txiki bat. Batez ere fokoa jartzen du gazteetan eta euskaran. Hori da. Hori ere garrantzitsua da, ez? Azkenean, ikustaraztea ikerketa euskaraz ere egin daitekeela. Eta, oso garrantzitsua da mundu mailan ingelesa ez egiten da dena, baina, gurean ere ari gara, ez? Eta euskaraz ikertu daiteke eta lan egin daiteke eta hori zabaltzea eta ikustaraztea ikuste garrantzitsua dela. Euskararen estatuserako ezinbestekoa. Eta esan bezala ere gazteei zuzendutakoa. Hori da, azkenean, lehen esan duzun bezala, kongresuetan parte hartzeak eta hala, gero bekak direla eta lana abiatzeko eta horrela, puntuak ematen ditu. Orduan, holako kongresu bat egiteak, guretzako ere aukera ona da, hori etorkizunera begira, ez? Ezagutzera emateko zure lana edo bai. Eta orduan, esan bezala, lan hau masterra bukatzeko lana da, eta gero ze planak dituzu, garatzen jarraituko duzu edo? Baditugu hainbat aukera ikerketa hildo honekin jarraitzeko, baina lehen komentatu dizudan moduan, ikerketa badago, baina finantziazioa falta da. Orduan, bekak eskatu eta sortea baldin badukagu horrekin jarraitzea eta bestela beste zerbait bilatu beharko dugu. Hala ere, orokorrean ikerketa jendeak ez du aukeratzen bide hori, ez dakit biologia mundua nolakoa den, ze nolako joerak daude? Igual gure sektorean bai dela arruntagoa esan dezagun, baina horrek ez du egiten erresagoa izatea ikerketa hortan sartzea, ez. Azkenean jende askok, nire inguruan ikusi duena behintzat, izan da, edo bekak lortzen dituzu, edo bestela enpresa pribatu batean sartu eta enpresak berak finantziazioan baten dizu ikerketa egiteko. Orduan, ikerketaren munduan bi aukera hori daude. Eta gero,
bestela sektore pribatuan lan egitea edo publikoan, oposaketak eta horako gauza, baina badago jendea ikerketara mugitzen dela edo ikerketa hori aukeratzen duen. Eta badituzu edo baduzu plan konkreturen bat datorren ez dakit ikasturtera begira edo, aipatu daiteke edo, Ez, egia esan, oraintxo bertan nahiko galduta nabil. Asko daukazu gainera, orain azkenengo txanpa hau guztiz, masterra bukatzeko, kongresua, parte hartuko du ezagutzen duzu norbait? Norbaitek? Esan, uste dut lehen hasieran komentatu dela, ikerketa taldeko batzuk bagoaz dela, bagoaz ikerketa taldeko 4. Eta justo aurkezpenak astelehenean ditugu nahiko jarraian. Orduan, bintzat ezagunak baditugu. Eta egia esan, ikerketa taldetik kanpo ez dakit, gero beti sorpresak aurkitzen ditugu. Jendea aspaldi ikusi ez duzun jendea olako lehikutan aurkitzen duzu eta ikusiko da ezagunen bat badagoen edo ez edo. Ez dakit zerbait gehiago azpimarratu nahi duzun, Miren? Uste dut guztiei, esan behar nuen guztia gutxi gora bera esan dugula, así que... Orduan orain gelditzen dena da disfrutatzea hurrengo egunetaz. Mila esker. Ikusiko da zer moduz doan aurkezpena eta gero hurrengo egunak ikasi, disfrutatu eta... Hori da. Zorte hon eta hurrengora arte. Hori da, hurrengora arte zuei ere. Eskerrik asko gonbidatzeagatik eta plazer bat izan da. Gero arte. Agor.